Bueno, nik inaban ingeles ikasketako gradua Euskal ikasketako aipamenakin. Eta orduan irakasgaiak zeuden bi arlotan nagusiki banatuta. Batetik zeuden literaturakoak eta bestetik hizkuntzalaritzakoak. Eta nire literaturakoak ere gustatzen jata zen, baina hizkuntzalaritzak bazeukan zerbait gehiago erakartzen ninduna, ez? Eta hortik erabaki naban masterra itea hizkuntzalaritza teoriko da esperimentalian EHUn. Eta ikusten naban graduan zehar, baina batez ere masterra mailerako lanakin eta asko gustatzen jatela, planteatzen zitzaidanean galdera bat, kezka bat edo gizarteko behar bat, borren inguruan gehiago ikertzea, gehiago ezagutzea eta konponbide bat ematea, edo behintzat konponbiderako pauso batzuk ematea. Eta hortik esan pixkat nire ikerketetarako salto hori, oso modu progresiboan eta naturalian esango nadanik. Eta gero begia da masterreko garai hartan eukin abala aukera ikergazten parte hartzeko, eta orduan ikusi naban zer dan kongresu bat, ikerketa munduan norberan lana partekatzeko, baina baita ere bestiena berri jasotzeko zelako bideak dauden, eta orduan nintzen ezagutzen poliki-poliki ikerketakin lotura daukaten arlo eta faseta desberdinak, eta ikusten naban experimentatzen edo ezagutzen dituen arlo horiek gustoko nitula, ez? Eta gero masterra mailerako lanagatik ere mintzola saria eman ziaten, eta orduan kanpotik ere rekonozimentu bat jasotzen dago lanak, ez? Eta orduan izan zenik esango nuke ekintza desberdinak edo gai desberdinak ikerketarako pauso hori ematen lagundu ziatenak nolabait, eta masterra amaitzerako neko garbi naukan ikerketatik jarraitu nahi nabala eta doktoretza bat nahi nabala. Hezkuntza garapeneko nahasmendua, edo aurkezpen desberdinetan HGN bezala laburta erabili izatena da, gaztelaniazko TDL edo TELaren baliokidea da, trastorno espezifiko del lenguaje edo trastorno del desarrollo del lenguaje. Eta da, hizkuntza nahasmendu bat jaiotzetikoa dana, eta nahasmendua daukaten pertsonak, hizkuntzarekin lotutako jarduera desberdinetan muga edo zailtasunak adierazten dituzte. Orduan, muga edo zailtasun hauek agertu aldia ekoizpenean. Eta orduan ikusiko duguna da, akats gramatikal asko itzen dituztela, edota hiztegi edo lexikoen arloan. Eta hor ikusiko ditugu gabezia batzuk. Edo irakurketa idazketa prozesuan ere agertu daitezke. Eta, hauek ezaugarri linguistikoak, ezta? Gero badaude bestelakoak, adibidez memoria gaitasunetan ere, behatu da hizkuntza garapeneko nahasmendua daukatenek adenkidek baino maila baxutsua erakutsi izan dutela. Eta, hizkuntza garapeneko nahasmendua hizkuntza arazo bat da eta bere gaina. Horrekin esan nahi detena da, ez dela beste nahasmendu baten albo ondorio bat. Egisa da pertsona batek eduki aldabala atentzio defizita eta hizkuntza garapeneko nahasmendua, ez? Biak. Baina batak ez dau bestea baldintzatzen. Eta gero oso ideia garrantzitsua da bereiztea hizkuntza garapeneko nahasmendua eta hizkuntza gaitasun apalak izatearen artean. Hizkuntza gaitasun apalak izan ditzakegu, besteak beste, hizkuntzatekin hartu eman urria daukagulako, gure inguruan dauden ereduak aproposak ez dialako, ez? Hau euskarara ekartzen baldin badugu, gure ingurua oso erdalduna baldin bada, euskara oso gutxi erabiltzen badegu eta entzun ere oso gutxiten baldin badugu, zaila izango da gure euskarazko gaitasunak aberatsak izatea, ezta? Baina hori oso desberdina da hizkuntza garapeneko nahasmenduarekiko. Zeren nahasmendu daukatenek izan ditzakete eredu oso aproposak eren inguruan aberatsak eta hartu eman gehiena hizkuntza konkretu hortan izan, eta leta guztez zailtasun eta mugan nabarmenak azalera ditzakete, ezta? Eta gero, nahasmenduarekin lotuta beste ideia garrantzitsu bat da, nahasmendua daukaten guztiak ez daukatela perfil berdina. Hau da, hizkuntzarekin zailtasunak eta mugak daude, baina zailtasun eta mugak agertzen dian hizkuntzarekiko esparru hori desberdina izan daiteke bakoitzaren kasuan, batzuk agian gramatikarekin zailtasun gehiago daukate, beste batzuk hiztegiarekin, eta gero zailtasunaren maila ere desberdina da pertsonatik pertsonara. Identifikazioa zaila eta zerrenda oso luze bat eman nahiko naban, baina jungo naiz ideia batzuk ideiatzen oinarritzera eta pixkat irudi orokor bat ematera, ezta? Aldatetik daude muga edo zailtasunak fisikoak edo instrumentuei dagozkienak. Hizkuntza guztietan ez daude hizkuntza garapeneko nahasmendua identifikatzeko tresnak baliagarri. Orduan, hizkuntza gutxituen kasuan hori askotan
gertatzen da. Eta tresnak ez egotez gain, kontuan eduki da adintarte guztientzako ere ez diala egoten, eta egoera horren askotan egiten dena da itzulpenak erabiltzea. Oda, beste hizkuntza baten dagoen tresna bat hartu, itzuli eta horrekin ebaluatu, ezta? Baina itzulpen batek ez du hartzen kontutan testatzen ari garen hizkuntza horren ezaugarri linguistikoak alde batetik, eta gero puntuazioak eskuratzen denen ere alderatzen dugu elebakarra dan talde batekin, eta gainera elebakarra beste hizkuntza batetan, ez gu testatzen ari garen hizkuntza hortan. Gero horri gehitu behar zaio, askotan hizkuntza garapeneko nahasmendua daukatenek eta hizkuntza gaitasun apala daukatenek hizkuntzaren arloan erakusten dituzten zailtasunak edo joerak antzekoak diala. Orduan, non esarriko dugu hor muga, noiz esan batan ondoriodan edo bestiarena, eta gero nahasmendua daukatenek ere perfil oso desberdina erakutsi dezaketela. Orduan, tresna asko behar ditugu, ebaluazio ere aldean hitza izan behar da, denek zuzen identifikatu ahal izateko. Orduan, horiek zailtasun batzuk. Bai, Litmus SRB da Litmus esaldi errepikapena. Orduan, nazioartean badago esaldi errepikapen ariketa bat hainbat hizkuntzatara egokitu duena, bereziki testuinguru elebidun eta eleanitzetan nahasmendua daukaten haur eta gaztetxoak identifikatzeko, eta orduan Etxeberria, Zizabarna eta besteekin dute egokitu hau euskarara. Egokitzapena denean ez da itzulpen huts bat, zertzen dituko duntan euskararen ezaugarri linguistikoak. Eta orduan, tresna honetan esaldi desberdinak daude, egitura desberdinekin, eta parte hartzaile eskatzen zaiena da, esaldi bat entzuten dutenean, gero, hau ahoskatzea. Orduan, nik momentu honetan dauzkatenak dira, behin-behineko eta oso hasierako emaitza batzuk, eta, ideia izan da ikustea ia nahasmendu daukaten eta ez daukaten artean, bereizketa bat ikusten dan. Eta, momentuz, emaitzak behin-behineko hortan positiboak dira. Bilbide ontigoa zela iradokitzen dabe. Nik uste divulgazio oso garrantzitsua dena, alde batetik, alde akademiaren arlotik, gai berdin bat arlo ikuspegi desberdinetik landu aldalako, eta askotan divulgazioak laguntzen digulako beste hori zertan dabilen edo nola dabilen ezagutzera, eta informazioa partekatzeko eta baliagarria dalako. Nik uste divulgazioa dela oso interesgarria baita ere mundu akademikoekin lotura hain estua ez daukaten beste horien gana ere iristeko. Nire kasuan adibidez, nire ikerketak dauzkan ezaugarriengatik familiekin eta eskolekin ere jardun behar dut, ikerketa munduakin hain lotura estu ez daukatenekin askotan. Eta orduan, zertan ari naizen eta nire proiektuen ondik norakoak azaltzeko, divulgazioak laguntzen du, eurak informazio ere eskuragarri daukatelako. Eta nik uste horregatik oso garrantzitsua dela eta baliagarria dela, arlo guztietan. Tesiak momentu bakoitzen erronka desberdinak aurkezten dizkizu, eta momentu honetan erronka nagusia da daukaten datu guzti horiek ikusi nola aztertu gure testu ingurura batez ere egokituaz eta gure baldintzak ongi landuz, eta hortan nabil.